Siberuko maskaradek kutsu garaikide bat hartu dute Miarritzeko Gardumidi antzokian. Berritza elkarteak ekoizturiko maskaroa ikusgarria eskaini dute igande untan, dantzarientzat urte bateko lanaren emaitza Eneko Ril Gipuzkoar koreografoarekin eraman dutena tradizioetatik askatuz. Batez ere saiatu naiz transmititzen tradizio horri diodan maitasuna eta berezi izan da hientzat, enetzat eta egia esan oso esperientzia eta oso bidaia eta opari eder bat. Taula gainean, zamaltzain edo gatuzain ahoparik, ez eta txirula soinurik ez, gogo eta sakon bat siberutar nortasunari buruz gazten begiradarekin. Spalima dugu buia galtozkatzen, hortzutzak arrenkoak handituko eta ordin horrentako bedelibatuak aipatzia uste Sibeun eta horrokorki euskal herri osun ikusten ditugun arrenkoak. Siberot dantzatik miniaturinago jongitutzi, baina beti sibotar dantza begatu dizu lehen etapa gisa eta horretik urinago jongitutzi, eta hori lan zigarri eger bat izan dizu Enekoekin. Maskaroa ikusgarria berriz emanen dute Pasaian, Ekainean eta Donapaleun urte ondarean.